arraina garbitu eta Polikrates berehalase konturatu zen eraztunura berea zela. Hala beharrak bueltan ekarri zuela etzera. Eta erabaki zuen Jainkoen agindua zela hura. Jainkoek esan nahi ziotela ez zuela merezi alferrik sufritzea. Bizitzak berez ekartzen dituela sufrimenduak eta zoriontsu bazen zoriontsu izaten jarraitu behar zuela. Herodotok idatzitako ipuina santuen bizitzetan jaso zen Erdi Arotik aurrera. Zamorako San Atilanoren leyendak dio, santuak eraztuna Duero ibaira bota zuela jaioterria utzi eta Jerusalemera abiatu zenean. Gaztetako bekatuak ordaindu nahi zituen horrela, penitentzia eginda. Uste zuen santuak eraztuna noizbait agertzen bazen, hori izango zela Jainkoaren seinalea, barkamenaren seinalea. Urte batzuen buruan, sorterrira itzuli zelarik, arrenbait eman zioten opari santuari. Arrainaren barruan eraztuna idoro zuen. Diosun bezala, amona zuzena horren elizkoia bazen, baliteke zure izebak bere amonari entzutea ipuina eta santuen bizitzetatik ateratzea kontakizuna. Nork jakin.